Kaso, zenbaki arruntekin hurbilketak egiten genituen bezala, zenbaki hamartarrekin ere hurbilketak egingo ditugu. Eta noiz erabiltzen da hori, koma eta gero zifra gehiegi ditugunean. Eta batzuk kendu behar ditugu, usteko zifra 1, 2 edo 3 hamartarrean, eta hortarako erabiltzen dira, edo etetea edo biribiltzea. Eta horren, hasiko gara, kasu praktikoak egiten. Errexagoa da, etetea, gogoratzen zaten bezala, biribiltzeak du zailtasun txiki bat. Horren, kasu honetan, etetea, esaten bat digute, eten hamarrenetan, adibidez, edo eunenetan. Bueno, eunenetan esaten bat digute, jarrezagun hemen, 6,196, eunenetan eten, esan du beste guztiak kendu. Ordan, kendu bat da hau. Ze gelditzen zaigu? 6,13, eta bukatu da. Hori da, etetea. Eunenetan. Eta esaten bat digute, hau. Eten, hamarrenetan, hemen etentzen naiz, eta kentzen dut beste guztiak, 6,1. Edo eten, unitatean edo batekoan, kentzen dut beste guztiak, 6. Bueno, etetea ikusten zuen bezala oso errexara, jakin bat dugu, nun eten behar dudan, hamarrenetan, eunenetan edo horrela. Biribiltzean ez da hain errexa, egiten da erontena. Biribildu eunenetan, horran, kendu behar dut beste guztia, horran jo berdin da. Baina, kentzen badugu bost edo handiagoa den zenbaki bat, edo zifra bat, horran gehi bat egin behar diogu. Horran, izango zake, 6,14. 6,14. Ez bada handiagoa, ez da erazten, Adibidez, hori esaten bari gute, biribildu, hamarrenetan, horran kendu behar dut bi hauek. Kentzen dudan lehenengoa bost edo handiagoa da, ez. Horran, ez dut erantzi behar, ez diot egin behar gehi bat. Gelditzen da 6,1. Eta kentzen badut, eta gelditzen bada biribilduta batekotara bakarrik, kentzen dudan lehenengoa zer da bat, beraz, ez diot gehi bat egin behar. Ikusten duzuen bezala, batzutan berdin gelditzen da, eta beste batzutan desberdina. Orduan, guazen ikustea, urrengoa, bigan ariketa. Eten, eunenetan, orduan, kendu baritut di hauek, gelditzen zen, 4,89. Eten, hamarrenetan, bat bakarutzi badut, 4,9. Eten, batekoetan, orduan, batekoa beste dena, kendu, hola gelditzen da. Ze gertatzen da, biribiltzerakoan. 4,999. Eten, eunenetan, orduan, hau dia eunenak, kendu baritut bi hauek. 9 da, hau da, 5 baina handiagoa da, orduan, gehi bat egin behar diot azkenari. Orduan, 4,89 gehi 0,01, zenba gelditzen zen, 5. Urrengoa. Eten, hamarrenetan, orduan, kendu behar dut beste guztia. Kentzen dudana zer da, 9 egin behar dut, gehi bat. 4,9 gehi, hemen, bat eranzten badiot, 5 akatzen zait, eta kentzen badut hemen, zer gertatzen da? Batekoak baldin badira, nola 5 edo gehiago den, gehi bat egin behar diot. 5. Hemen denak desberdinak atazizkigu. Batzutan bai, bezaztan ez. Urrengoa, 7,571. 7,571. Eten, eunenetan. Horan, kendu barut hau. 7,56. Eten, hamarrenetan. Hau kendu badut. 7,5. Eten, batekotan. 7. Hori, neko simplea. Guazen guztia bestea. Biribiltzakoan. 7,571. Eten, eunenetan. Horan, milakoak kendu ditut. Eta, bat kentzen dudanez, gehi bat ez dut egin behar. 7,56. Kasotan berdina da. Guztetzen bezala. Urrengoa, biribildu hamarrenak arte. Ordan, hau kendu badut. Eunenak kendu baditut. Kendu dudana zer da? 5 edo gehiago? Bai, horren egin behar dut, gehi bat. 7,6. Hemen desberdina da. Azkena, biribildu batekoetara. Ordan beste guztia kendu. Kenditu beste guztia. Kentzen dudana da 5. Beraz egin behar dut, gehi bat. 8.
Ikusten, horren hemen, ikusten zuen bezala, batzutan berdina da, eta beste batzutan desberdina. Bueno ba, urrengo unitate arte, gero arte agur!